Gaur egun, plastiko eta kartoizko kutxa eta poltsek saskiak ordezkatu dituzte, baina duela hamarkada gutxi arte, saskigintza garrantzi nabarmeneko jarduera izan da gure ingurunean. Saskigintza, landare zuntzetatik hasita saskiak sortzeko artea da. Guztionen jatorria, historia aurrean topatzen dugu, non saskiak elikagai eta tresnak arraiatzeko eta mantentzeko erabiltzen ziren. Euskal Herrian adibidez, Santi Mamineko basuloko induzketa lanetan hondarrak aurkitu dira Kortezuen. Gure lurraldean, ehundaka saskigile izan dira, baina gaur egun gutxi batzuk baino ez dira geratzen, eta gehienak adin nagusikoak dira. Guk, Beatriz Unzuetarekin mintzatzeko aukera izan dugu, lanean dirauen azkenetariko bat, eta Durangoko bere tailerra ikusi ahal izan dugu. Todas estas, pues para todo, para panaderías, para todos los caseríos, para tiendas. Entonces, claro, mi padre igual iba con un, yo me acuerdo que juntaba, iba, metía unos cuantos paragüeros y cestas y tal en una saca de, en una bolsa grande de saco, y se montaba en el tren, y como los recadistas, antes había muchos recadistas aquí en Bilbao, iba a Bilbao a surtir a las testerías de Bilbao, a Concordia y testerías que todos eran famosas. Y él decía, bueno, y luego veía a su género allí vendiendo, pues imagínate, pues cuántos dineros más que lo que había hecho. Yo decía, esto tengo que vender yo directamente y tal. Y siempre su cosa era vender él directamente, no vender a tiendas, ¿no? Porque era el que lo... Y entonces ya luego puso la tienda en Durango. Bere aitite Meltxor izan zen saskigile lanbidea Iurretan ikasi zuena, baserriak neba arreba guztiak mantentzeko aina ematen ez baitzuen. Beatrizen aita, Juan Unzueta, garain jaio zen, non Meltxorrek saskigile lanbideaz gain herriko tabernaz arduratzen zen, eta aldi berean postari edota bizargile gisa lan egiten zuen besteak beste. Urte batzuren buruan, Durangora bizitzen joan ziren, eta bertan Meltxorrek tailer bat martxan jarri eta saskigintzan aritu zen bete-betean, bere emazte eta 10 seme alabekin. Egunean, 100 saski egitera heldu ziren. Gaiarta, Ortuella eta Larboledako mehatzetatik eskaerak heltzen zitzaien, minerala bagoietan kargatzeko. Horretaz gain, baserri eta okindegietarako saskiak, astoen bidezko garraioa egiteko saskiak, arrantzaleentzakoak eta bar egiten zituzten. Gaur egun, eskaera asko murriztu da, eta Beatrizek saski txikiak, zehazki eskatutako lanak eta aulkien konponketak egiten ditu gehien bat. Saskigintzaren barne, teknika eta material desberdinak daude. Euskal Herrian gehien erabiltzen dena zalantzarik gabe, gaztainondo sumitzen bidezko ehuntze teknika da, leku batzuetan sume edo urritza ere lantzen diren arren. Beatrizek, aitak bezala, gaztainondoaren saskigintza beroa lantzen du. Teknika honetan, edatuena, zura landu aurretik labe batean egosi egiten da, malgutasun handiagoa lortuz. Baina, hobe prozesua hasieratik hastea. Lehen urratsa, basoan zura mostea da. Jarduera hau, neguan burutzen da, zuhaitzak lo daudenean. 6 edo 7 urtetako adineko adarrak mosten dira. Gaztainondoa oso bizitza luzeko zuhaitza da, 100 urtez bizi daitekeena. Bizitzako zati garrantzitsu batean zehar, anduiatik birsortzeko duen gaitasuna azpimarratu behar da. Anduia, lurraren barne dagoen enbor zatia da, sustraietara lotua. Andui bakar bat 200 edo 300 urtez erabili daiteke. Behin zura moztuta, urez betetako putzu batean sartzen da, non egoera honean mantendu daiteken zenbait urtez. Landu aurretik labe batean sartuko da zura. Hemen, daukan ezetasunari esker, egosi egingo da. Egosi ondoren, adar bakoitza bizatitan luzetara mozten da. Zati bakoitza modu berean beste bitan mozten da eta horrela urren ez urren 4 edo 5 milimetrotako lodierako tirak lortu arte. Tira hauek lisatu egiten dira eta elkarren artean gurutzatuz, saskia ehuntzen hasteko prest daude. Thank you.